Orioko hiri antolamendurako plan nagusiko 8. sektorearen munto plan partziala. Gai hau diktaminatua izan zen hirigintza eta ingurumen batzorde informatzailean, urtarrilean 30 egindako bilkuran, eta aurrerakinak lagur bilduta esan behar dago, Auzitegi Gorenak 2012ko urriaren 25ean bi sententzia eman zituela, nun balio gabatu zuen plan partzial, munto eremuko plan partzialaren behin betiko onarpena, eta era berean eskatzen zuen, edo adierazten zuen espedientea atzera bota batzala, eta justuki lehen onarpena gertatu zena plan partzial horretan da jende aurrean jartzerako garaian, berriz jarri batzala jende aurren dokumentu hori hau da, lehen onarpenaren plan partziala lehen onarpena eman zitzaiona, eta baita ere ikerketa hidrologikoa. Horren baitan, alkateak 2012ko azaroaren 28an alkata dekretu bat eman zuen, nun erabaki zuen betearaztea aipatutako bi sententziak esaten zuen. Eta arazala justuki berriz ere plan partziala jende aurren jartzea, atxikituta ikerketa hidraulikoarekin. 20 lan eguneko epean, interesatuek aztertzeko eta bere kasuan dagozkion alegazio aurkezteko. Behin, iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta bai Diario Vasco egunkarian, alegazioa aurkeztu duten erakunde bakarra izan da Arkupe elkartea. Horren baitan, bai udal arkitektoak alde batetikan eta bai udal idazkaritzak beste aldetikan txostenak egin dituzte gai honi buruz, eta gaia sakon aztertu ondoren proposamena honako hau da. Txostenetan azaltzen diren arrazoiengatikan atzera botatzea Arkupe elkarteak aurkeztutako alegazioak, eta ondorioz proposatzea udalbatzarrari, munto eremuko plan partzialari behin betiko onarpena ematea, eta beste aldetik Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea, bai behin betiko onarpenaren akordioa eta baita ere ordenantza arautzaileak indarrean sar daitezen. Hemen gure bozka pixkat esplikatzeko, lau gauza irakurri nahi dituzke, esplikazioa emateko. Erentzin jaso dugun plan bat izan dela, adierazi nahi dugu, prozedura akatsak izanik ere, oso larria akatsak izan direla adierazi nahi dugu. Urte eta erdin herriko hirigintza planeamentua jakean egon da, eta hone guztiak suposatzen du guztiak, zer eragin izan zitzaken. Honen errudunan orden izatea ez dago zeberan ninpitze dugu, azkenean eajotea egon da gobernuan eta ari egotzi nahi dugu, edo adierazi nahi dugu. Behin da berriz kudeatzea egon gisa agertu da, eta bere diskurtsoan txertatuta egon den hitza. Prozesu honekin argi eta garbi geratu da hori ez dela egia izan eta faktore objektiboa daudela hori adierazten dutenak. Alde batetik Orioko udalak 2008tik 2012 arte 100.000 inguru gastatu ditu prozesuan zehar, beraz herriari kostatu zaizkio 100.000 euroiek. Nahasmena eta egoera deserosoa izan da Orioko herritarren artean eta keskak eta kezkak batez ere uztartu dira bilen artean. Une horretan zer egingo den aritu gara hizketan, etorkizunean, baina begirada da zer egin denean jarri behar dagoela, iruditzen zaigu. Dagoeneko eginda daudenean jarri behar begirada. Zela, ikastolako eraikina, etxe bizitzak eta bada. Honek esan duen bezala bi sententzia erodiria eta bi sententziak esaten duten aplikatu dugu orain arte. Eta bi helburu nagusi lortzeko asmoz aplikatu. Alde batetik hirigintza planeamentua egonkortzea, honek eragiten duen guztiakin, eta egonkortzea esaten dugunean zergatiak bilatzea da interesgarria. Dagoeneko altxata dauden etxe bizitza blokeen egoera juridikoa bermatzeko alde batetik, bertan dagoen jendea bizitzea, dagoenekoan daude. Ikastolan ikasten duten 645 familia horren familia hori eragiten dielako eta futbol zelaiko eta softball zelaiko erabiltzaileak hor daudelako, Herritarrengan izan ditzaken onurak eta kalteak balantza batean jarri ditugu eta ongizate eskubidea bermatzea izan da gure helburua eta hirugarrenei ahalik eta kalte gutxien eragitea. Hemendik zer ikasi behar dugu, prozesu parte hartzaile egoki bat garatzaren garrantzia jarri behar dugu mailaren gainean eta hau ez da egin baldintzea egokietan ale ibiltzea guri behintzat. Eta honek ondorioak izan ditu eta honaino iritsi gara. Oraindik oriotarrak jasaten ari dira hori guztia, eta honen aldarrikapen egin nahi dugu. Aurreko legaldian eta hau esaten zutenak ere baziren, eta horretarako guztia gertatu da 2013tik aurrera hori honentzat plan orokor berri bat egitea ekin nahi diogu,
Edo behintzat hori izango da gure proposamena. Eta honegatik guztiagatik gure aldeko bozka emango diogu gaurko bigarren puntuari. Boska hasi horretik Eusko Alderdi Jeltzalea esan duten. Bueno, hasteko Bilduren jarrera pixka xelebre esan gara ditzegu, ze lau urtetan egon da plan partzialaren kontra eta gero azkeneko momentuan gobernuan dagoela, plan orokorraren kontra eta azkenean gobernuan dagoela plan onartu. Gero, plan partzialaren kontra egon zan azkeneko legalian eta hain txarra zen plan partziala koma bat behar aldatu gabe publikatu eta oan gobernuan dagoela onartu. Orduan, ze koherentzi mota dan hori eta kumint eskarrutzago, lehentzan nola zan espainola ez ikurriña bai eta oan ikusten dugu dekreto batean espainola jartzeko mastila egozten diala. Nik ez da ze koherentzi mota da, baina ikusten da Bildu bintzat koherentzia erabiltzen duela. Guretzako, gure harritzen gaituena da hain txarra balimazan plan hau zergatik koma bat behar ez da aldatzen eta dagoen bezala onartzen da, ezta? Eta oposizioan egonikan txarra balimazan pentsatzen den gobernuan egon dara txarra izango dela. Edo aldatzen dugu non gaudenen arabera. Horanka, gure bozkoa bat izu zein da, gu beti izan dugu honen aldekoa garela, bai botatzen genuen gobernuan ginean eta bai botatzen dugu oposizioan ginean. Plan bera da, beraz ez dauka zentzu ikan boto aldatzea. Ez da egit, Bildu nola justifikatu argumentatu behar du, baina ikusten da, azken aldiotan, kiebro edo ziaboga desente emate ditula bere koherentzi planoa behitzen. Eta gure aldetik esan, bai izko gazo botatu behar dugu. Replika eskubidea alde batetik esan plan orokorra ez dugula guk onartu, ez eta Gipuzkoako Foru Aldundiak onartzen duela plan orokorra eta plan partziala onartzearen arrazoiak pixkat gobernuan gaudela baloratu ditugu eta lehen aipatu ditudan arrazoi guztiagatik balantza baten jarri dugu zein dian kalteak eta zein dian onurak eta lehendik, eta horregatik erruduntzat jarri dut nik EAJ, lehendik lotuta eta ondo lotuta dauden nagatik balantza baten jarri berdia batez ere kalteak. Ze kalte eragingo lituzken, plan partzial hau ezezko bozka emango garen. Eta balantza hori, eta gobernuan gaudela konstiente izan eta hori jota guztia kontatuta lotuta zeuden gauzak eta momentu honetan hau erabaki dugu. Balantza hori alde batera joan da eta pena edo nahi duzun guztiarekin edo balorazio guztiarekin edo interpretazio guztiarekin, baina hori da gure jarrera eta gure postura honetan. Konpartitu ez arren, edukitan plan partzialak jasotzen duen guztiak, noski. Beste parte hartzeik ez badago, bozketara pasatuko gara. Aldeko botoak? Kontrako botoak? Beraz, 10 aldeko botoekin, gehiengo absolutua eta 2 kontrako botoekin, behin betiko onarpena ematen zaio mundoremuko plan partzialari. Aldez aurretikan, atzera botaz Arkup elkarteak aurkeztutako alegazioak txosten teknikotan azaltzen diren arrazoien baitan. Eta era berean, Gipuzkoako aldizkari ofizialen argitaratuko da behin betiko onarpenaren akordioa eta plan partzialaren ordenantza arautzaileak indarrean sar ditzake.